asmatu zein musika tresna ezagutuko dudan gaur. Gurea da, betikoa, ez ezaguna eta ezaguna. Alboka! Bai! Kaixo! Zer, alboka ezautzera zatozte? Bai, eta nik galdera pila bat ditut. Nik ere bai. Zenbat? Bat. Ia hasizu. Alboka jotzeko aire asko behar da, ezta? Bai eta ez. Hori bi erantzun dira. Arrazoi dezu. Bueno, alboka jotzeko airea jarraia mota behar da. Soinua ez eteteko, airea etenik gabe. Ulertu dezue? Ikustea hobeto. Bai? Bueno, nahi dezuenean, niri belarretik tira, alboka isiltzeko. Denbora guzti horretan arnaz hartu duzu? Bai, zuek bezala, zuek ere bai, ezta? Bai, ezta? Nik ere bai. Airea behar dugunean arnaz hartzen dugu. Baina, jotzen egitean bitartean, aire eman behar diogu etengabe. Arnaz hartzen dugunean, ere bai. Probatu nahi ez behar? Bai. Hasteko, arnaza suduretik hartuko dugu, ahoa itxita. Zuek ere saiatu. Bai, ezta? Horrein gauza bera, baina masailak puztuta. Igelak bezala. Bai, oso horreza. Horrein behatza ahoan sartuta. Bai. Baita? Horrein, botilarekin. Ez da edateko, Ez. Arnaz hartzeko. Hasieran burbuila batzuk aterako dira, baina berehala airez beteko danez, burbuilak amaituko dira. Baina guk, arnaz hartzen jarraituko dugu. Bai? Bai? Primeran? Alboka jotzeko prest! Prest! Alboka haize familiako musika tresna da eta mi bakarra dauka, ezta? Bai, baina bi aldiz. Nola? Albokak, adar txikiaren barruan bi fita dauzka. Soinua sortzeko. Badakizu zer dan fita bat? Hauxe. Hauxe da fita bat. Eta, honela dago osatuta. Hau da bere minia. Bai, klarinetean bezala. Orduan, fitarekin jolastuz, hemen goma txiki hauen mugituz, albokaren afinazioa aldatu dezakegu. Pixkatuko gorago. Pixka gorago. Gorago. Edo bera. Beste galdera. Bi fita zertarako? Bi soinu, izateko. Bi fita ditugunez, albokak bi soinu ematen ditu. Eta horrekin lor dezakegu albokak aldi berean bi nota ezberdin jotzea. Adibidez. Ai, eta beste galdera bat nuen. Zenbat nota ditu? Bueno, 6 nota ditu, eta fuerteago putz egin ezkero, 7. bat. Ia, kontatu. Lehenengoa. La.
Do. Re. Mi. Fa! Sostenido. Eta putz egin ezkero, sol. Azken galdera egin dezaket, Bai, nahi adina. alboka ze beste musika tresnekin jo dezakegu. Bueno, orain arte gehien bat bertako musika tresnekin jo da. Trikitixa, panderoa, txaraparta. Baina gaur egun, albokak izan duen garapenarekin, eskala eta afinazio ezberdinak erabiliaz, edo zein tresnarekin jo daiteke. Piano bat, gitarra bat, orkestra bat. Eta denetari jo dezake? Bai, folka jo dezakegu, edo roka, edo fandango bat, edo porrusalda bat. Porrusalda! Non dago porrusalda? Aize gozea! Porrusalda musika! Harina eta fandangoa bezala. Hau zer da? Hasi berrientzako? Bai, hasi berrientzako balio du, baina baita aurreratuentzako ere. Bai, orain dela urte batzuk plastikozko albokak egiten hasi zian, eta soinu aldetik oso ondo daude, eta guztiontzako eskuragarriagoak ere badira. Galderatxo bat. Izan daiteke alboka arabiar musika tresna batetik etortzea? Bueno, ikerlari batzuek hori diote. Arabiarrez, albuk hitzak adarra esan nahi du. Eta ondoren, gure hartzainek, adarrak, egurrak, kainabera, landu eta moldatuta, gure albokara iritsi zen. Erabakita, alboka ikasiko dut!